Herri honetako asko jaio gabe ginela inposatu ziguten konstituzioa ospatzen ari dira batzuk. Ospatzen guztion lotxarako, Europako diktadura beltz eta luzenetik jaiotako konstituzioari gorazarre egiten ari baitira. Konstituzio horrek inposatzen dizkigu monarkia eta Espainiar ejertzitoa. Konstituzio horrek lotzen gaitu lotuta egon nahi ez dugun guzti horretara. Miseria baino eragiten ez duen sistema sozial eta ekonomikora. Eta demokraziarik eta askatasunik ez dagoen erregimen politikora. Konstituzio honen menpegotea ez da herri honen erabakia izan. Kontrakoa, herri honek konstituzioari ezezko borobila eman zion. Eta erabaki hura gaur, hemen, orain eta egunero berresten dugu, eta gero eta gehiagok gainera. Eta horregatik jauzia emateko garaia iritsi da. Besteen erabakien menpegotetik gure erabakien jabe izatera igarotzeko unea. Zapalduak egotetik buru jabe izatera igarotzeko unea. Hain zuzen ere, gu gure erabaki propioak hartzen hastea da, guri inposaketa baino ezer gehiago eskaintzen ez digutenei beldur ematen diena, min ematen diena. Eta min hartuko dute, abenduaren 20an milaka eta milaka gazte, Euskal Herri asketa buru jabe baten alde mobilizatzen garenean. Eurak isilik nahi gaituzte, isilik, hotzan eta konforme. Hauteskunde egunean, Euskal Gazteak etxean geratzea nahi dute. Horixe komeni zaie. Horixe bai da bermea euren poltronetan betiko jarraitzeko. Espainia grande y libre eterna bilakatzekoa. Erortzen ari zaien txiringitoa, zutik mantentzeko Euskal Gazteak desmobilizatuta nahi gaituzte. Gu hautesontzietatik urrun egotearekin egiten dute amets, baina jai dute. Ez da alakori gertatuko. Eta horrek oso urduri jartzen ditu. Ez dalakori gertatuko EH Bilduren aldeko bozka, ez delako beste bozka bat gehiago, ez delako aukera bat besterik gabe. EH Bilduren aldeko bozka, bozka errebeldea da, guztia aldatzeko bozka da. Gure buruan jabe izateko bozka. EH Bilduren aldeko bozka gauzak irauli eta herri berri bat eraikitzeko bermea duen bozka bakarra da. Queremos recordar que la juventud vasca no celebra y no celebrará jamás una constitución impuesta y profundamente antidemocrática. Que lo único que tenemos que celebrar es nuestra capacidad y nuestra valentía para tomar las riendas de nuestro futuro y de nuestro pueblo. Somos las jóvenes quienes el 20 de diciembre les daremos un buen susto a todos aquellos que sueñan con nuestra desmovilización y con nuestra sumisión. Porque si nos movemos, ellos pierden y nosotras ganamos. Por eso llenaremos las urnas el 20 de diciembre de voto joven, rebelde, insumisa e independentista. Abenduaren 20an ez dugu huts egingo. Gazteon botoa, errebeldea, intsumisoa eta independentista izango da. Gora Euskal Gazteria! Gurea da garaipena!